Basurderen marrazkia. Basoko eskolan animaliatxoak arte klasean zeuden. Beren landare gogokoena marrazten ari ziren. Han zeuden azeri, azeria, orein, oreina eta basurde ausarta. Ontza irakasleak, ontz jakintsuak, artista ospetsu baten marrazkiak erakutsi zizkien. Begira ze polita, gaur hauen antzeko marrazkiak egiten saiatuko gara, esan zuen ontzak. Arkatzak hartu eta marrazten hasi ziren denak. Basurdek bere arkatz berdea hartu zuen. Iratze perfektu bat marraztu nahi zuen artistarena bezalakoa. Gogo eta kontzentrazio handiz hasi zen. Basurdek zurtoinak, hostoak marraztu zituen, baina bere paperari begiratu zionean, iratzea etzen hain polita. Hostoak okertuta zeuzkan, etzen perfektua, berak amesten zuen bezala. Marrazkia ezabatu egin zuen, eta berriro hasi zen. Berriro ezabatu zuen. Zenbat eta gehiago saiatu, orduan eta okerrago ateratzen zitzaion. Sabelean korapilo bat egiten hasi zitzaion, eta bularretik gora sua igotzen. Haserrearen sua izugarri handitu zen bere baitan. Basurdek gauza itxusiak pentsatu zituen bere buruaz. Hau marrazki txarra, klaseko txarrena naiz. Inoiz ez zait ondo ateratzen ezer. Bihotza tristuraz bete zitzaion. Orduan inori begiratu gabe, mahai gainean kolpe gogor bat eman eta laguntza eskatu beharrean mahai azpian sartu zen, bola baten antzera bilduta. Azerik horrela galdetu zion, basurde, erori egin zara? Basurdek amorru handiagoa sentitu zuen. Zergatik galdetzen didate niri eta ez beste bati? Haiei dena ondo ateratzen zaie? Pentsatu zuen. Zoazte, utzi bakean, oiukatu zien bere eskutalekutik. Ontza irakaslea hurbildu egin zen. Marrazkia zimurtuta ikusi eta haserrearen zergatia ulertu zuen. Basurde, esan zion ontzak emeki. Ondo dago haserretzea, normala da. Eskubidea duzu? Baina ezkutatzeak edo errua beste hoi botatzeak ez du marrazkia aldatuko? Zure marrazkiak ez du kopia bat izan behar? Zure marrazkia zeurea da? Baina ez zait gustatzen, eta haserrenago zuekin guztiekin. Garrasi egin zuen basurdek, eta gero, ahotsa hautsita, esan zuen. Haserrenago, ezin dudalako. Ontzak onela esan zion. Badakit haserre zaudela zeure buruarekin, baina ez da ezer gertatzen. Zu oso baliotsua zara. Minutu bat behar baduzu mahai azpian egoteko, egon lasai. Baina irteten zarenean, arnaz hartu, haizea botatzen duen txori indartsu batek bezala. Arnastu eta bota amorru hori. Eta gogoratu, zu bikaina zara. Naiz eta marrazkia zaila izan eta nahi duzun bezala aterako ez bazaizu ere, marrazki batek baino askoz gehiago balio duzu. Basurdek arnaz hartu zuen mahai azpian. 10 arte zenbatu zuen. Haserrearen sua itzali egin zitzaion. Poliki-poliki burua atera zuen. Eta orain, zer egingo dut zirriborro honekin? Galdetu zuen ahots apalez. Orain hurbildu eta bere marrazkia erakutsi zuen. Zulo handi bat zeukan erdian. Begira basurde, esan zuen orainek patxadaz. Nire lorerik gogokoena egiten ari nintzen eta kolore lodia jartzean papera zulatu egin zait. Zulo bat egin dut. Hasieran haserrea sumatu dut. Baina gero pentsatu dut, zuloa abia izango da. Eta orain, txoritxo batzuk marrazten ari naiz, abiaren barrura begira. Eta zure marrazkiak altxor bat gordetzen badu?
Basurdek irribarre txiki bat egin zuen, bere iratzearen arrastoei begiratu zien. Badakit, hosto hautsiak koloretako tximeletak izango dira, landarean pausatu direnak, esan zuen bere arkatza hartuta. Eta orbana, tximeletak bizitatzera etorri den laino magikozko hodei bat izango da. Basurdek tximeletak eta lainoa marraztu zituen. Bere marrazkia ez zen perfektua, baina bakarra zen, ausarta, eta zoriontsu egiten zuen. Ikasi zuen akatsak ez direla amaiera. Gaizki ateratzen zaizkigun gauzetatik asko ikas dezakegula. Eta haserrea ideia bikain bihur daitekeela. Aurrerantzean, Basurdek ez zuen akatsak egiteko beldurrik izan. Eta bere bihotza berriro indartsua izan zen. Eta ala bazan edo ez bazan, zar dadila kalabazan. Eta atera dadila herriko plazan.